Erandioko udalak, Erandioko leku izenak biltzen dituen liburuzka eta mapa atera berri du. Gu gaurkoan, ona, Erandiora hurbildu gara, bertako izendegia hobeto ezagutzeko. Toponimoak leku izenak dira, gure inguruko edozein lekuk izena du. Euskal Herrian, etxaldeek, errekek, soloek, belardiek, auzoek eta abarrek du izena. Izenek behar praktiko bati erantzuten die. Lekuei izena eman behar diegu gure eguneroko bizimoduan erreferenteak izateko. Lekuen kokapen zehatzak jakiteko. Baina zentzu praktiko hori izateaz gain, izenak memoria historikoaren parte badira. Historiaren lekukoak dira eta horregaitik mantendu beharreko ondareak dira. Igarri genduan, bere garaian eta pizka bat ikerketa hasi baino lehenago, egozala kale izen batzuk eta leku izen batzuk galtzear egozanak. Ja gazte jendeak eta moduren batean ere bai udalak berak bilduta ez zeukazalako bide izen batzuk eta mendi izen batzuk, baserri izen batzuk inkluso, baserria ja galduta dagoenean aspaldi, ez da oso gitzik gogoratzen dabe eta ere gitziagok izen hori erabili. Orduan horregaitik bildu nahi izan genduan eta baitere gure kale izendiegia normalizatu gura gendualako. Erandioko udala, 2005ean jarri zan lanean, udalerriko toponimoak ikertu eta biltzeko asmoz. Artxibo zaharrak arakatu, informazio asko eta asko bildu eta datu guztia kontrastatuta, gaur eskuartean ditugun liburuzka eta mapa kaleratzeko aukera izan zuen azkenean. Liburuzko honetan batu eta finkatzen dugu ere bai Erandioko toponimoak. Hau da, urte asotoko lana izan da, hasi ginean 2005ean, bai Euskaltzaindiarekin hitzarmen bat egin behar izan genduan eta beka bat atara ere bai, bai maila dokumentalean eta bai lekukoen bitartez, toponimoen izen guztiak atara izateko. Eta baitere izen horrek, hau da, leku horrek non egozan zehaztut egoteko, badagozalako beste lan mota batzuk, izenak bildu bai, baina finkatu ez da bezanak egiten. Honek bai. Eta horregaitik produktu biak atara izan ditugu. Mapan bertan topatuko duguna da Erandioko mapa bat. Zehaztuta Erandioko leku izen guztiak edo nabarmenenak. Topako dugu auzo izenak, auzo handi eta auzo txikien izenak. Kale izenak eta egoera berezitan oso handia badira edo bakarrik kokatzen badira baserri batzuen izenak ere topa daikaguz. Hori da hemen, hau da, mapan topatuko duguna. Eta hori topako dugu bai, formato honetan daukagun mapan, edota web horrian dagoen mapan ere bai. Beste produktu honetan, gauza gehiago eta ezberdinak topatuko duguz. Hemen agertzen dira bai baserri izenak, zergaitik deitzen zan garai horretan, modu horretara eta zergaitik berreskuratzen dugun izen hori. Agertzen dira ere bai erreka edo menditxoen izenak ere bai eta arrozik eta bardinarekin. Beti ere antolatuta auzoka. Altzagako batek edo Asuako batek bere auzoa ingurunea begiratu gura badau errestasuna emoteko. Hori da hemen topa dekeguna. Erandioko udalaren ekimenaz hasitako proiektua, zentzu gutxi izango luke herritarren lankidetza barik. Herritarrek modu aktiboan hartu dute parte proiektuan, euren memorian gorderik zuten informazioa udalaren esku jarriz. Honek eronduzko egia esan nahikotzu urte, gagoz 2010ean ja, orduan 5 urte biltze lana hau, berrikuspen lana, eta momentu ezberdinetan izan dugu gizarte parte hartzea. Lehenengo batean, beka garatzen joan zan bitartean, hor toponimoak bildu, hau da dokumentazio lana egin ostean eta lekukoekin elkarrizketak egin ostean, mapa batzuk prestatu ziren eta udalerriko 3 gune garrantzitsuenetan erakusketak egin ziren. Bai Erandiogoikoan, Astrabuduan eta Altzagan ere bai, nahi pertsona orok hurbildu eta bere ekarpena egin ahal izateko. Nik leku oneri holan deituten otzan eta nire ama gogoratzen dut izen hau emototzala. Orduan, ekarpen guzti horrek biltzen joan gara, eta urteetan lanak gain begiratu, eta atara dugu bai, orain. Liburuzka eta mapa honen argitalpenari esker, kasu batzuetan izen berriak ezagutzeko aukera izan dute herritarrek, eta besteetan, eurek erabilitako leku izenak egokiak ez zirela jakin dute.
Beti izan dugu polemika gai batzuen inguruan, eta batzutan ere igual gazteenak izan garenak pentsatu izan dugu leku batek izen bat eukala eta azkenean esan horrela. Edo pentsatu genduan leku izen baten bastakite nondik zetorren horrek arrazoi bateri erantzuten eutzola eta gero ez horren beste. Askotan egia esan, eta pentsatu izan dugu Astrabudua izena bera, nondik etorren argi ez geneukan, batzuk pentsaten genduan mendi izenatik etorrala, oda Aitzburu menditik, baina azkenean ez, Atza eta Trabudua baserrietatik etorren eta bateratzeak bere izenaren sorkuntza sortu izan dago. Lanak, kale, auzo eta etxe askoren gaur egungo izenetan akatsak daudela agerian utzi du. Horregaitik eta 2010 urtea bukatu baino lehen, udalak 60 kaleren izenak aldatuko ditu. Hemendik aurrera, euren kalearen izena beste bat izango dela jakin arren, Erandioko auzokideak pozik daude proiektuak izandako emaitzarekin. Egia zan, pasaden astean egin duen aurkezpen publikoa, eta ni guztiz hunkituta geratu nintzen, oso pertsona nahikotzu etorri ziren aurkezpenera, eta euretariko asko ganera baserridunak edo lekuko lanetan ibili izan direnak. Eta sentitzen ziren eurak ere benetan emozionatuta, pentsatzen azkenean nire ekarpenak eragina izan dago eta gordeta dago, ez da galduko. Ja, orduan, orokorrean emaitza harrera ona izan dago, jendea pozik dago, badago ere bai esaten da bena, nire kalean nik ezagutzen eban izen honekin eta orain aldatuko dabe. Bai, egia da aldatuko dugu, baina benetan zegokion izena emango dautzagu. Erandioko udalak, Erandioko leku izenak bildu eta ezagutzera emateko lanean jarraituko du. Aitziberrek martxan dauzkaten proiektu batzuen berri eman digu. Planteatuta daukaguna da, urte honen erdialderako datu base, toponimoen datu base osoa barneratzen duen web horri atera izatea urte erdirako. Eta pizka lehenago, uste dugu ja zentruekin, ikaszentruekin hitzartuta daukagu, ja guztiok ados gago material interesgarria dela, unitate didaktikoak aterako duguz toponimiaren inguruan. Orduan, hor lanean gagoz, eta toponimearen inguruko unitate didaktiko honek ere zintzilikatuta egongo dira web horri horretan. Lan honi esker, eta bertan batzen diren 1800 lekuren izenei esker, Euskal Herriko historiaren zati bat hobeto ezagutu eta gordetzeko aukera izango dugu.